tutorial honetan YouTubeko bideoetan oharrak nola ipintzen diren ikasiko dugu. YouTubera bideo bat igoko dugu, ezarpenak editatuko ditugu, oharrei erreparatuz, estekak ere nola ipintzen diren ikasiko dugu, ohar horietan, eta argitaratuko dugu bideoa eta Moodleko ikastaro batean txertatuko dugu. Hasteko youtube.comera joango gara eta kargatu klikatuko dugu. Hautatuko dugu igo nahi dugun fitxategia eta beti bezala publikoa ikusgaitza ala pribatua egingo dugun bideoa erabakiko dugu. Gogoratu, pribatu bezala ipintzen balima dugu, gero ez dugula izango aukerarik gure Moodleko ikastaroan txertatzeko. Bideoa prozesatzen denean, argitaratu ahal izango dugu zuzenean, edo bestela, oraindik ez dugu argitaratuko dena aldaketa guztiak egin arte. Edozein modutara ikusten duzu hemen esteka bat, bideoa zuzenean irakutsiko da hemen, hor klikatuz esaten genuen bezala, aukera ezberdinak izango ditugu, adibidez informazioa eta ezarpenak aldatu ahal izango ditugu, hobekuntzak egin bideoan, audio erantzi, azpitituluak gehitu, baina guri, orain kasu honetan, oharrak nola ipintzen diren interesatzen zaigu. Beraz, hementxe klikatuko dugu. Ohar bat ipintzeko lehenik eta behin hautatuko dugu ia bideoko zein momentutan, zein unetan, hemen klikatuz, zein unetan ipini nahi dugun ohar hori. Beste alde batetik, gehitu oharpena egingo dugu. Ikusten dugun bezala, ohar mota ezberdinak daude. Testu globoa, oharra, oharrarrunta, izenburua ere ipini ahal izango dugu, pasarteren bat nabarmendu, etiketatu, horiek ikusiko ditugu adibide batzuekin. Adibide batzuk ikusiko ditugu. Adibidez, testu globo bat ipiniko dugu, esanez guri buruz gehiago jakin nahi baduzu, klikatu hemen. Letra tamaina handitu dezakegu, testu kolore aldatu, txuri ala beltza, eta fondoa ere, fondoari kolore bat eman diezaiokegu. Hemen zabalduko dugu, mezu oso ikusteko. Eta emango digu aukera, ohar bat ipintzeko, besterik gabe, edo ohar horrekin batera esteka bat ipintzeko. Esteka ipintzeko, hemen klikatuko dugu, eta aukeratuko dugu ia esteka hori bideo batera joango den, erreprodukzio zerrenda batera, YouTubeko kanalen batera, adibidez propaganda egiteko, gure kanalari buruzko propaganda egiteko, Googleko profil horri batera, eta bar. Guk adibidez, gure unibertsitateko kanala estakatuko dugu. Erabakiko dugu azkenik, ia esteka leiho berri batean zabaltzea nahi dugun edo horri berean zabaltzea. Guk leiho berri batean hautatuko dugu. Kontuan izan, hasiera eta amaiera, oharraren hasiera eta amaiera hautatzeko aukera hementxe izango dugula. Nahi izan ezkero luzatu, hemendik egingo genuke. Aldaketak aplikatzeko hementxe klikatuko dugu, eta oharra gordeta geratuko da. Beste adibidetxo bat ikusiko dugu, adibidez oharra, eta gauza bera. Hementxe ipiniko dugu adibidez arretaz ikusi pasarte hau, eta gauza bera erabakiko dugu letraren tamaina, noan adibidez nahi balin badugu beranduxiago jutea hautatuko dugu zein posiziotan nahi dugun oharra azaltzea, eta kasu honetan ipiniko dugu estekari gabe. Arretaz ikusi pasarte hau, fondoa txuria, adibidez, arretaz ikusi txuria, eta hemen erabakiko dugu, nahi izan ezkero eskuz, oraindik kargatzen ari delako, 8. segunduan adibidez. Eta joango da 12 arte.
Ederki, kasu honetan estekarik ez dugu ipiniko. Eman dengo diogu gordetzeko, aplikatu aldaketak. Bideoan honela ikusiko lirateke aldaketak. Oharrak adibidez, guri buruz gehiago jakin nahi baduzu klikatu hemen, eta hementxe izango genuke aukera klikatuz joateko gure kanalera, eta bestetik aurrera jarraitzen baldin badugu, beste oharra ikusteko aukera izango dugu. Hementxe ikus dezakegu bigarren oharra. Izenburu bat ipini nahiko bagenu, hementxe izenburua, eta testua hemen idatziko genuke. Formazio pilula, adibidez. Beti bezala hasiera eta amaiera hautatuko genuke, eta izenburua txertatuko genuke. Badaude aukera gehiago, baino aukera gehiagoren berri nahi izan ezkero, hementxe duzue esteka lortu bideo aurpenei buruzko informazio gehiago. Amaitzeko esan, edo zeinuar editatzeko edo ezabatzeko gainean jarriz editatuko genuke, eta nahi baldin badugu ezabatu hementxe ezabatuko genuke, edo editatu aldatu, gauza bera aldaketak egin eta aplikatu aldaketak. Amaitzeko, gogoratu, nahi baldin badugu gure Moodleko ikastaro batean txertatu bideoa, HTML kodea beharko genukela horretarako, hortxe izenburuan klikatuz. Beti bezala, hementxe partekatu, eta partekaturen barruan, hementxe dugu URL-a edo helbidea, eta kapsulaturen barruan izango genuke gure testu editorean edo Moodleko ikastaroan HTML editorean txertatzeko kodea. Hauxe izan da guztia. Bideo tutorial honetan ikasi dugu YouTubera bideo bat igotzen, ezarpenak editatzen, batez ere oharretan ipini dugu begirada, oharrak nola egiten diren ikasi dugu, estekak ipintzen ere ikasi dugu, ohar horietan, eta bideoa argitaratu ondoren, HTML kodea lortu dugu gure Moodleko ikastaroetan txertatzeko. Espero dugu baliagarri izatea.